dago mundu zabalean. Tengo abierto el caballo ahí. Lore artean neguzkitan dabilen tximeleta polita bezala zerazu. Gure aurretik pasatzen zeranean harriturik handanok begira gaituzu. Zure besoa iegoak erantzita idean ibiltzea lortuko bazen du. Lore tokietan, dabiltzan tximeleta, danetan politena izango zerazu. Besoa iegoak erantzita idean ibiltzea lortuko bazen du. Lore tokietan, dabiltzan tximeleta, danetan politena izango zerazu. Bai polita, dituzula kolorea, izaki, dituzu berdin gabea. Hartzen zaituzte pozez lorea, eguzkia gintza bezala. Hartzen zaituzte pozez lorea. Gintza bezala, hartzen zaituzte pozez lorea. Eguzkia, gintza bezala, hartzen zaituzte pozez lorea. Joaten bazera egoa iegaginaz, belardietan zehar basoan aurrera. Herri osoak jarraituko dizugu, begian zoramena izango baizera. Mirari batek bihurtuko baninduzu, zabiltzan lekuko lorea izatera. Egongo nintzake, beti gora begira, noizketxiko zerantzai lorean gainera. Mirari batek bihurtuko baninduzu, zabiltzan lekuko lorea izatera. Egongo nintzake, beti gora begira, noizketxiko zerantzai lorean gainera. Bai polita, dituzula kolorea, izarriti, dituzu berdin gabea. Eguzkia gintza bezala, hartzen zaituzte pozez lorea. Eguzkia gintza bezala, hartzen zaituzte pozez lorea.
Gintza bezala hartzen zaituzte pozez lorea eguzkia gintza bezala hartzen zaituzte pozez lorea eskertzen zaituet benetan Lagun jatorrakin gehienetan denak eskertzen zaituet benetan Agur baserri zarrabanoa kalera Lana gutxi eginda ondo bizitzera Agur baserri zarrabanoa kalera Lana gutxi eginda ondo bizitzera Kalean omen dago danetik aukera Nik ala izan naide hor gelditzen zera Kalean omen dago danetik aukera Nik ala izan naide hor gelditzen zera Burniola batean lanean naizaz Behin ere ez betain bat diru irabazi Burniola batean lanean naizaz Behin ere ez betain bat diru irabazi Orain pasiatzen dut neskatxata guzi Lastan goxo artean hau baida labizi Orain pasiatzen dut neskatxata guzi Lastan goxo artean hau baida labizi
Konturatzen ari naiz kaleko bizian, ez litekela izan denbora luzian. Konturatzen ari naiz kaleko bizian, ez litekela izan denbora luzian. Egunez lana eta loikez arratxian, ez eta bat ez daukat hurrengo goizian. Egunez lana eta loikez arratxian, ez eta bat ez daukat hurrengo goizian. Bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazpen dana. Bi ordu eguneko lana, ez da ezertarako irabazpen dana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da guana. Berriro ez dator lehen probatu duana, baldin bada burut izango da guana. Lagun nahi diet kontu izan. Hurbildu daitezela lehiaketan parte hartu duten artzainak, hurbildu daitezela esneginak eta plazan egin dezagun toki bat behar bezala sari banaketari egiteko. Sari lehiaketari ekin aurretik esan behar dizuet, hemen seguro ikusi izan dituzuela eta hartu izan duzuela hainbat altxor gazta formatuan. Izan ere hauek baitira gure altxorrak, eta hau da guk egiten dugun omenaldia artzain egun honetan. Artzaintzak, artzain esneak, artzain gaztak ongislatzen dugu historia, hemen sortu den, mendetan sortu den lan egiteko modu bat, eskola bat, lurra lantzeko eta bizitzeko modu jakin bat. Eta ardi esnez eginiko gaznak duen zaporea da, gure lurrak duen zaporea. Gure belaien belarrak duen zaporea. Gazta egiteko modu bat, kultura bat, eta kultura horren fruituak. Asko aldatu dira gauzak gure herrian, baina ardi gaznaren zaporeak hor jarraitzen du, ez da aldatu. Bada, euskal gaztak lantzen duen zelaien eta lurraren zaporea du gaztak, egiteko modu baten zaporea. Eta horrek sortu du eskoletan filosofia bat. Ya que hoy lo que homenajeamos, por medio de este Día del Pastor, este homenaje al pastoreo, es un oficio de los más antiguos y que ha sido motor de nuestra historia, reflejo de nuestra economía y muestra de un estilo de trabajo, de una manera de ser. Una determinada manera de trabajar la tierra y de vivir de ella. Porque a lo largo de los siglos el mundo ha cambiado, pero el sabor de esta leche con la que se elaboran los quesos de este cuajo no ha cambiado porque sabe a la tierra, al sabor y la calidad. Esa se lo da la tierra, la manera de hacer del pastor, y el sabor de la tierra se convierte en este rico queso que vamos a premiar ahora, inculcado en una escuela de largas generaciones, un sabor que ha perdurado durante siglos hasta el punto de crear una filosofía de vida. Hori dena da orain sarituko duguna, prest zaudetenean? Guazen bada, aurtengo 2024ko amaiurko ardi gazna txapelketako irabazleak eta sarituak aipatzera. Gogoratzen duzue, Idia Zabal izendapen jatorriko gaznak direla, ardi gaznak,
Hirugarren saria berara doa Socorro Almandozentzat. Tercer premio para Socorro Almandoz de Vera. Bigarren saria Urdazubira doa. Etxalekua gaznategiarentzat, etxalekua gazna, txalo bero bat, bigarren saria. Hortxe merezitako saria, hon egitako lanari. Esamar dizuet, sortzi gaznak ederrak direla, nien nintzateke gai izanen, denbizi bigarren hiruak laugarren zeitzu ere jakiteko niretzat denak izan direlako goxuak, baina beti dago irabazle bat eta aurten ere nabarmendua, lehenengo saria, Amaiurko, aurtengo 2024 garren urteko Ardi Esne Gaztako txapelduna, Kortariko gazna berriz ere, horabideatik, zorionak. Dena familian gelditzen da, bigarren saria etxaleku, lehenengoak Kortariko, familia harremanak badituzte, eta ongi egindako lanaren eskola ere bai. Hortxe, Kortariko gazna, berriz ere Amaiurren txapeldu. Amaiurko aurtengo, Ardi gazna, sariduna irabazlea. Amaiurko alkatearen eskutik jasotako saria, zorionak. Tira, eta gain guazen, ardirik ederrenak zeintzu diren argitzera, bai? Horri, ikusi dugu, ardi lehiaketa ikusgarri bat izan dugula, erakustaldi ederra egin dutela, gogoratu behar dugu, epaimaiak hautatzen duela, hartaldea uniformea izan dadila, ez ezala urbanik izan, ardi ederrak izan daitezela, begiratzen dute adarrak, begiratzen dute artilea, begiratzen dute burua, eta sekzio ezberdinetan banatutako lehiaketa da, guazen lehenbizi, lehenengo sailera, 6 eta 18 hilabete tarteko, lehenbizi buru beltzak, en primer lugar, vamos a dar los premios al concurso de ovejas de cara negra. Lehenengo saia, 6 eta 18 hilabete tarteko, 6 uruse eta hariko bat, hau dira, señor Zaginak osorik dituztenak. En primer lugar, vamos con la sección de 6 hembras y un macho de 6 a 18 meses con dentición completa de leche. Laugarren sería cuarto premio, Manuel Bertiz, Partiolenea, Eliza Ondotik. Hirugarren saria Arizkunera doa, Irigoyen Rekarte Bikondoa. Bigarren saria, Irurikara Miguel Ángel Maritorena Germuzarrea. Txalo bero bat. Gogoratu buru beltzadun ardiak saritzen ari garela, 6 eta 18 hilabeteko tartekoak lehenbizi, lehenengo saria Norberte Agerre bere Iriondoa Almandozera. Guazen bigarren sekzioarekin, buru beltzadun ardiak beti ere, orain
18 eta 36 hilabete tartekoak, laugarren saria Manuel Bertiz Pardiolenea, Elizondo. Eta gelditu Manuel, ze hirugarren saria ere zuretzat baita, hirugarren saria, persona berak eta talde berak irabazi du, Manuel Bertiz Pardiolenea, Elizondarra. Recordar que estamos premiando las mejores ovejas de cara negra, en este caso 6 hembras y un macho de 18 a 36 meses, son las ovejas que tienen algún diente de leche. Bigarren saria, Begoña Etxalar Etxaide, Etxotoa, Almando Zarra. Eta 18 eta 36 hilabete arteko buru beltzadun arbien lehenengo saria irabazlea aurten, Norberto Agerre bere, Iriondoa, Almando Zera berriz ere. Guazen hirugarren saia saritzera, kasu honetan buru beltzadun ardiak 36 hilabete goitikoak, laugarren saria Begoña Etxalar Etxaide, Etxotoa, Almando Zera. Hirugarren saria Manuel Bertiz Pardiolenea, Elizondora. Daukazen sobera esku, sariak jasotzeko. Bigarren saria Miguel Ángel Maritorena, Geruzarrea, Irubita. Eta 36 hilabete goituko buru beltzadun ardien lehiaketan, lehenengo saria irabazlea aurten, Begoña Etxalar Etxaide berriz ere, Etxotoa, Almando Zarra. Zenbat sari dauzkagun amaiurren emateko ardirik ederren entzat, Mis ardien pasarela berezi honetan, orain pasako gara buru gorridun ardiak saritzera. Vamos a premiar ahora a las ovejas lachas de cara rubia. En esta especie de pasarela de moda Mis Oveja que tenemos todos los años en Amaiur, vamos a ver cuál es el ganado más sano, más bello, más uniforme, más espectacular. Así como gara laugarren saritik, lehenengo sekzioan 6 eta 18 hilabete tarteko buru gorridun ardiak, laugarren saria Arkaiz Gamio Salaberri, Plazaburu, Arizku. Buru gorridun ardi gazteenen hirugarren saria Azpilkuetara, Aitor Agirre Maritorena, Etxarteneakoa.
Aitor Agirre Maritorena, Azpilkuetarra, zuretzat da 3. saria. Bigarren saria, Nerea Mortalena Maskotena, Indako Arraioz. Eta Arraiozera baita ere Burugorridun ardi gazteen lehiaketan 6 eta 18 hilabete tarteko ardien lehiaketan lehenengo saria eta irabazlea Sagarario Urroz Balestena. Guazen Burugorridun ardi ertainekin, 18 eta 36 hilabete tarteko lehiaketan. Laugarren saria, Aitor Agirre, Apaio Etxeberria, Azpilkueta. Hirugarren saria, hau ere, Nerea Mortalena Maskotenarentzat, Arraiozera, Indakoako, bigarren saria. Hortxe, hirugarren saria eramana, bigarren saria, Arkaiz Gabio Salaberri, Plaza Buru Arizkun. Primer premio, la ganadora para estas ovejas de cara rubia entre 18 y 36 meses, Burugorridun ardia 18 eta 36 hilabete tartekoak, irabazlea aurten eta berriz ere Sagarario Urroz Balestena Arraioztarra. Bukaerarako baditugu bi sari berezi, baina guazen ja sekzioarekin bukatzea. Burugorridun ardi zaharrenentzat, 36 hilabete goitiko ardientzat, laugarren saria, Nerea Mortalena Maskotena, Indakoa Arraioz. Hirugarren saria ere bai Arraiozera, Sagarario Urroz Balestena. Hogeita 16 hilabete goitiko Burugorridun ardietan bigarren saria Arizkunera, Arkaiz Gamio, Plaza Burua. Eta jakin dezagun, ardien lehia honetan, azkeneko sari ohikoa, azkeneko irabazlea zein den, ovejas de cara rubia de más de 36 meses, 6 hembras y un macho, con todos los dientes ya permanentes. La ganadora, el ganador de este año, mejor dicho, Burugorridun ardietan 36 hilabete goitikoetan, Azpilkuetan ere bai, Apaio Etxeberriara, Aitor Agirre. Bueno, eta sari banak eta sarmanta bukatzeko baditugu bi sari berezi. Bata da
ari hoberenarentzat eta bestea adarraje hoberenarentzat. Tenemos dos premios especiales para finalizar esta entrega de premios de este año, del 2024. El primero es para el mejor carnero, Mutur Gorritan, Aririko Berena, Sari Berezia, Sagrario Urroz, Palestina. Eta bigarren sari berezia, Mutur beltzetan adarraje hoberenarentzat. En otras circunstancias sería un premio cuestionable a la mejor cornamenta, pero en este caso es un premio especial de verdadero valor. En ovejas de cara negra, la mejor cornamenta, adarraje hoberenarentzat, aurtengo saridun berezia, Begoña Etxala Retxaide, Etxotoa Almandoz. Mesedez saridun guztiei, bai ardi lehiaketan sariduak, bai esnegile saridunak, etor daitezela ona familia argazkia ateratzera. Por favor, todos los premiados y premiadas que vengan aquí al centro de la plaza a sacar una foto de familia. Bizkitartean esan nahi dizuet, hau ez dela bukatu, jarraitu gozatzen, hartzaile egun handi hau, badakizue amailerarik bikainena, arratsaldean izango dugula, hartzaizakun txapelketa handiarekin, 10 hartzaile eta bere txakurrak izanen dira nor baino nor, Gazteluko zelaileak, dakizuen bezala bosterdietatik aurrera, bostetan kalejira hasi da, eta hor ikusiko dugu zeinek bideratzen duen hobeto txakurra, zeinek lortzen duen komunikaziorik onena eta abileziarik handiena. No quiero despedir sin recordar que tenemos el bronce de oro a este día del Pastor de Amaiur. Se realizará la calejira anual y a las 5:30 tendremos ese espectáculo en la campa que tenéis ahí a los pies del castillo arriba del pueblo. Eskerrik asko. Mesedez gasnari Mila esker guztioi festak jarraitzen du, jarraitu gozatzen, jarraitu